Adiskideak egunon gaur txiritak errezibituko du errege bat. Eta bai, Xipri Arbelbide apeza luzaz Afrikan misionista izanikoa. Eta baita ere kazetaria eta idazlea. Observatore zorrotza Euskal Herriko errealitatearena. Istantean, berarekin egonen gira, hemen Baionako katedralean klasturoan hain zuzen ere. Xipri beraz, mil esker gurekin izanik, badu bultia bat zurekin egin nahi nuela txirita emankizuna, apeza zaitugu, kazetaria, idazlea errandutan bezalaxe, eta egon zira Afrikan ere bai. Afrika badut uste lur kutxuna dela zuretzako. Zer dela kausa? Hamabi urte pasatu ditutan, eta ez nintzen hamabi urte egonen, ez da nintzen laketu. Eta hango jendeak maitagarriak dira. Herrietan bizi nintzen, ez eta hoteletan. Joiten ginen, baginen parropia bat, 4.000 kilometra zabal egiten zuena. Bi apez ginen, 52 eliza, eta elizaz elitza ibiltzen ginen, hementa bi arran, jendeekin, eta hango jendeekin handia, mintzaile mintzatzen nuen, eta gainan erretzen ekin ikultzatzea. Eta biziki maitagarriak dira. Ikasitutzu beraz, hango mintzairak? Hango bereko lehenik, eta hamazen anitz, kakao, kafe, banana eta pina edo anana, eta horietan langilek egienak burkinakoak ziren. Eta heien mintzaira posi bat ikasi nuen ere, meza emaiteko heien mintzairan. Hizkuntza jakinik, hobe? Agurtze bera aski da, bortak edekitzeko. Herri guzietan baziren katexistak eta han egiten zuten lanana. Meza emaitaz salbu beste guziak eiege egiten zituzten. Igande guziez biltzen ziren elizan, hemen igandetan eliza gakoz dira, pesik ez barin bada. Han igande guziez idekiak ziren. Ondorioa da, nitzelarik hiru herriko seme bat ziren apez, oai behar dira 25. Diferentzia ikusten duzu. Orduan parropiat beginen, oai behar dira hameka parrokia. Hemen gilga egira hat entzina joan gira. Eta parte, tokiko giritenak hartu azuterakot eskutan beren eliza, herriko eliza, bazen giriztenen familia, herrikoa, eta hua hak irandu, eta hua handitu da. Eta okerrez banago geinat, erregetzat hartu zaituzte. Artakotz errandut errege bat komitatzen dudala gure emankizunean. Errege, hiz bat, penben rebahitu zahar, eta nola zaharrak diren nagusi ere, hiz berak nahi du zahar eta errege. Eta ordean, penben hori frantzesera ditzutzen dutelarik errege erte dute. Ez da hemen errege mota. Han horrezko xefa egin dut nahi hauzo. Zurziaren aliazle eta errekonozitze bat. Konsumizmoan sartuak gara leporadino, geroaz arrengora izpirik gabe, badakigu lurra xurtzen ari dela eta emeki lehergin erazeiko diogura, nik ez dakit ohiko haurrek nolako lurra izanen duten. Denek badakigu hori. Eta nok egiten du zinez indar bat gauzari geldi erazteko. Eta hor, erlixona zer da horren ondoan, ez topitxik emaiten ondoan. Gio, galde bat eginen dut alere, prezeski zinezteak behar luke zinez dueneri kemen gehiago eman hori buru egiteko. Ene ustez, behalitake gogoetak egin zek ere magiten horret, nubi zerbaitetan huts egin dugu. Eliza hemen gorenean zen, duela berroi urte, eta hori peko erreka joan da. Zerbaitetan huts egin dugu ja, zertan, eta gero ikusi, zer egin.
Oraindik ere, jendea biltzen da, beilak izaten direlarik. Ba. Badugu Garaziko etxenplua, Baigorrikoa, orain proposatu nahi nizueke, garaian egin genuen erreportai bat, hain zuzen ere, horreagarako beila karietarat, ikus dezagun orduan egin genuen lantxoa. Irailaren lehen asteazken oroz bezala, goizeko 2:00 Donibane Garazitiko Erreagarat abiatzen dira pelegriak. Jainkoaren aizailoa, ni baitan nadinegina. Zazpiretan pausaino bat, eta berriz joan aintzin, Angelusa jautsauneko kurutzian. Eskunden maite dute beila, dakizu baduzu eta naturarekin eta mendiarekin halako batasunak egiten duzu. Beila ez da bakarrik eta otoiz memento hori, da egun guzia mendien kurritzea, elgarrekin otoitza, elgarrekin berrik jatea eta hori guziak. Eskoldunak bere eroak parte kausitzen dituen hor mendian. Eta hori elgarrekin partikatu gara. Orain dela 50 urte, Narbaitz Kaloniak eta Donibane Garaziko Lekuona Apezak sortu zuten basen afartaren beila. Gerozti beti segitu da eta sekulan bezala jende biltzen da. Ikusi duzu egun ere, 800.000 jende bildu da eta jendeak senditzen du oraiko egunean elgarretaratzearen beharra, bagizu gure elizetan jendea ez da trumilka ibilki, bagizu hori, eta baina badira beti giristinoak behar ere, eta holakoitan indar bat egitunte denak utzirik etortzeko behilara. Martinko ez ditu eskolako ditu, ala ere badaki zer den apetitu. Haren filosofia irukondo ditu, ongi jan ongi edan aseta gelditu. Opa Martinko Baionatik izturizerat etorri gira. Zu hemen izan zintugun beraz apez. Erreportaian ikusi dugun bezalaxe, hainbat mementutan, unetan, jendea biltzen da, oino beilak direla, egu berriko mezak, paskoko mezak direla. Gehienik eosketetan, heridi mezaik edegenak. Eta urteko mezaik handiena umiasendureko da. Jonden umiasenduretan, aiarantzen meza, bazin lau egin jende, ikuste duzu. Beraz, fedia bada oino, elizan ez dira ibiltzen, esplikatu dut janitzaegatik ene ustez, eta kibitzen ari da, horrengo kontrako erremedio ezagutzen dugu, hemen bauzu batitak egin du hemen, igande batez, otoitza apesik gabe. Eta zudik usten, zenako ez ditzaken gauza bera egin igande guziez, apesik ez zelarik, aita senduak hori bera gomendatu baitu Buenos Airesetan zelarik. Aita sendiaken agorgira edo ez. Hala. Aitu zain mil esker beraz, jamari gurekin izanikan, Xiprik errenduen bezalaxe, Eliza bizi arazten dute beraz parropiakoek eta zu artean. Jadanik alako bideak erresten zituen Xiprik hemen zelarik? Izan bera, eta badakigu idea aitzinatu egin zela unorat. Hor izan zen, kamiemendu jondeena, zituen hastapenean. Hainitz idea berri ahertzen zituen. Eta Eta horien artean beraz, laikuek parte hartzea, otoitzak apesa ordainduz, nolazbait. Eta zek hartzen zuen beraz Xiprik, hemen zelarik? Apes alegera, jenmekina, denetaik hurbila, eta bazein kalitatea hainitzo. Eta beste gauza bat aipatu dut, beraz, igandetan nigabe egin zuten elizizuna, Eliza hau zen garbia den. Perla zen garbia da. Ez gira deusetazuko batzen, bat dira jendiak hemen, Eliza garbitzen dutenak, heldu gira irakurliak hor dira, aldariak prestatua da, kantariak bat dira, diren guzia bat dituzte, elizkizuna egiteko apesik gabe, zanako ez dute eginen. Irten bide bat, atera bide bat, izan daitekea apez eskont daitezen? Eskonduak direnak apestea bai, jadanik gaur egun,
aipatzen baitira Turkia eta Iraken eta diren kiristinoak, hango katolikoen apesak aita familiakoak dira. Katolikoak. Joani Paulo bigarrena batetzen apesezkonduen alde, baina jarren denboran badira 600 protestantez goiti apestu direnak Eliza Katolikoan, geldituz beren emaztearekin eta geroari buruz, nik ez dut ikusten zergatik ez diren aita familiakoak apestuko, badira hemen hoi beran gailitazkenak apestuak eseitiko, eta lana bizikuntza egin ezaketenak. Esperantza dut, aita segundunek zaibet berriek haikatula alde horretarik. Baionako hiri erdian gaude, Xipiriren etxean, bulegoan, nun nik badut uste, sortzen diren ez zure ideiak, zure baitan baitituzu, baina gero gogetak egin eta bai idazten dituzun artikuluak inguratuta zaudez, maite dituzun liburuez inguratua eta baita ere hainbat oroitzapenez lagungarriak dira edo... Oroitzapenak, liburuak bat erosten duzu, ez duzu botatzen geho. Hor dira bat bestearen urtik, durako 50 urte honetan bilduak, eta geho oroitzapenak alainan, hoitzateko hau liana bat da, oihal horiek hanukan ditutan oroitzapenak, errege izendatzea aipatu baituzu hortzetan da, eta delako painua. Eta baita ere, nire gibilean, baina gero ikusiko ditugu. Fetixa hori. Horra, badute historia bat? Bai, hora, paropi hau dena zen, 50 kilometra goiti eta behiti, eta beste, hola, 52 herri, hemen zen zentroa, behaz egumate joan izan arat, gauan pasatu, goizean meza eman, eta mezatik landa, giriztenen buruak erantzaten bada, fetixoz bat, nahi dautzu bere fetixa eman. Nauzia eta, gloriat, ja, pentsa, hara zinezko horitzapen, ez turisten zategina. Joeten gira delako emaztearen etxerat, eta maitean dut eskutan, zonbat behar dautzut. Kado bat egitean dut, ez dut deurek emaitei, sosaman behar dautzut, ez dut sosinei, eta azkenean, 500 lira emantzatan eskuan, oilu bat eta erdiren presioan umeitan. Bon, joeten gira, jendeak denak harrituak enizo, eta galdeinean xefari zergatik eta utzi du hori eta, biga bat eta bat konsultatzen duelari besteak nahasten dizkio ediak eta uai, aizu hariko da. Eta zendako eman dut dirua. Diru eman dut zuzen eta hori lotuak diren zori gaiz guziak, oe zurekin dira. Eta pensatu, sekula istripu bat bali maun bidean, segur horren gain joan duk. Giriztuen entzatele. Baina ongi bizi izan zira, orduz geroztik alere. Bizinez geroztik ba. Eta unsa, zahartu naiz, pentsa. 26 liburu idatzi dituzu. Goxe bat baduzu idazteko, zinez lekuko izan nahi duzu. Apesa, ebanerion lekuko da. Eta gero lekuko zira, gaineateko entzatere. Eta historia zaritu zira ere bai. Historioa, nik ez dut, elaberririk idatzi, elaberriak asmatzen dituzu. Hain aberazga da historioa bera, nun espaitzat iduritzen, bailo duela gauza batzu asmatzea, errealitatean baditu zelarik gauza horiek bera, jende batzuek eginak jadanik. Artikuluak, iritzi artikuluak, baita ere historiari buruz idatzi egin duzu, baita ere itzulpenei ekin izan diozu. Guk segitu zintugun 1983an Xiprik apez anglikano batek eskualerriari buruz idatzi liburua ingelesetik euskerarat itzulia egin zuelerik. Ikustezagun orduan egin genuen erreportaia. Oh my God, Wentworth Webster euskeraz, bai, Xipri arbelbideren eskutik. Donibane luintzunen, bizi zen apez ingeles horrek joan den mendeko ondarrean bilduriko euskal ipuinak ditugu. Klasikoak, deitu sailan, argitaratu berriak. Txinaurriaren lan luzeak, Baionako liburutegi municipalean, lo zeuden eskuliburuak jatzariz. Kusi dut, behaz, Basque Legend, Webster, eta banakien inglesezko liburua bazela, bada bibliotekan eta bada eskolera kustukian. Eta nahi ukan ikusi dut malazkitua zela. Eta eskora zela. Pentsatu domaia zela eskorazko testua izan git, eta tekstu hori ez agertua izaitea, horretai partitu da.
Jadanik 10 bat liburu eskiriatu ditu eletako seme horrek eta François Moriaken Teresa dezkaidu, euskeratu. Beste itzulpen bat jadanik hasi du. Petie Agerri Berri, Ameriketako artzaintxu brotararen biziarena, ingelesetik. Utz dezagun lanean, bere munduko lasaitasunean. Lekuko gisa, zeinbat liburu argitaratu duzu eta gogoan dut ere Algeriari buruzkoa. Zinez hor bizi izan duzun esperientzia argitaratu nahi zenuen eta partikatu une gogorak izan baitziren pentsatzen dut. Nahi nuen partekatu, zeren eta nehok ez zuen aipatzen demoraietan gerlaren alderdi hori. Gordesten ziren, frantsesek gezki egin zituztenak. Somitek erren dute alderdikaria naizela. Bada beste liburu bat gomendatzen dautzuetana, Osarez generalarena, ez da nekina, baina hak berak aitortzen du liburua buratzean, harek egin behitzen labatei dalze, 6 hilabetez, Alze hirian berean, 3.000 hil egin zituela, torturapean eta hola. Kapiteintzen general bukatu du, legionera singolarekin. Eta zu, beraz, soldado zinen, jadanik apesa eta... Apezgai. Apezgai, ados. Ba. Eta kapoaltxefa nintzen, eta eskotan pasatzen zazkidan, kolonelari joaiten ziren paper guztiak, eta harek geho irratilari emaiten zizkieten, eta horreko zitut, gauzak, mandezagun baino, egun batez, goiz batez, zazpietan edo hola, paper bat, ambiskada bat izan da, 6 hil 15 kolpatu. Egiten dira behar direnak, helikoptera egiten hilen txekak, kolpatuen txeka. Hamaretan beste bat, 15 bat sospetxotzo, suspe, garbituak. Egiten dut kolonelari, zer da historia 15 bat. Ez dakite kondatzen 15 artean zer. Eta sospetxoak ez dira hiltzen. Hara, erteko hara. Beren launak hilak ikusita, ehotu ziren eta harrapatu ziak garbitu zituzten. Hainitz, sufrimendu bi aldetan beti bezala zure gaitzez. Besteak berdinek egiten zuten bestek, Berdina, ez da dudarik. Xipriren etxetik euskal erakustokirat jautsi bat egin dugu. Eskertzen zaitut bihotzez, Lucien, gurekin bat eginik Maiatz argitaletxe buru bezala, arduradun bezala. Zer gustatzen zaizun eta Xipriren lan hartan? Euskararen kalitatean noski, bere zorroztasuna, bere luma? Bai, kalitate frango eta beste hainitz, zeuraz ere, sartu behar litaizke, behar bada, nik gehinezake bere pedagogia. Ez da sekretu bat, apesa dela eta badaki demonstrazio bat zuen egiten eta jenden gogoetetarik urbilda nestuko, bere esplikatzeko moldeak eta dira herrikoiak eran nezake eta hortan da uste dut bere indarra ere. Biltzen alda, biztan da, bere eskuararen jendetarik urbiltasuna hor ere, zorroztasuna, biztan da, Xiprik gauzak labur eta fin erraiten ditu, eta batzuek ez dute behar bada maite, baina zinez zintzotasun berezi bat, herrikoitasun hori, uste dut, idazle gutik dutena txikitzen duela. Baitez padakoa da, iparraldeko argitaletxe batek liburuak atera ditzan, eskuaraz, berrezkoa dugun euskarria eta tresna bat da, ez da, espazio bat, etxe bat. Kenazu Maiatz, kentzen duzu, 130 bat liburu eskuaraz. Bada hemen idazlera handana bat, beren lehen liburua, Maiatzen agertu baituten. Maiatz primadera, beraz, loraldia, poita da, noski izena ere bai, esperantzaz betea. Poeta da, Lucien, gisa atatu du izena, Maiatz. Hizkuntza biziarazteko ere, zu bien artean eta hainitz lagunen artean ere, baina ziek zutabe zineten ere bai, izan zen beste abentura bat. Eta hau da, gure irratiarena. Orain aipatuko duguna. Baina aipatu baino lehen, nahi nuke eskual irrati honen 30. urteburuaren karietarat, Renegarat lankideak egin zuen erreportaia berriz ikus dezagun, eta abentura hori aipatuko dugu, zen eta bi lagunaiek bertako kazetariak izan baitziren. Gure irratia 30 urtez euskaraz. Gure irratia euskarazko lehen irratiak bere 30 urteak ospatzen ditu.
Mila frangan hasirik, gero Baionan, gaur Uztaritzen kokatzen da. 8 langile, Eskual Irratiak sareko partaide bat da. Matin Larzabal berri emaileak, irratiaren sortzea eta garapena hurbiletik ezagutu du. Hori zen, lehena historikoki hori erran dezakegu, jajotasun pixka batekin egia erran, zenta ezagutzen da Euskadi irratia, biztan dena mugaz bestaldean ari den irratia, hura baino lehen hasi ginela, azpimarratu behar da, hori mehensi baita, egia baita, alain, historiak hori markatuko du. Baina irautea da importanteena eta horkira beti. Egun, erronka nagusi bat, entzule gazteak beren ganatzea. Nire ingurean badira, batzu bai entzuten dutenak egunero, irratiarekin iratzartzen dira egunero, beran egia da beste irrati batzu ere hainitz garatuak direla, izan Euskaldun ala frantses, eta horiek ere hainitz gehiago entzuten duztela, egia da guk ere gure irratiarekin egin nukela ere gazteak unki. Elkarteak diru laguntza publikoak eskuratzen ditu. Baina emaitzak ere beharrezkoak dira. Larunbat arratsaldean Arrangoitzen pilota desafio bat antolatzen du Waltari Arizmendiren aurka. Artxiboan ikusi bezala gure irratiak bidea egin du. Eta ziek astapenean hor zineten langile sutsuak ze pasatu zitzaizuen burutik halako tresna baten sortzeko. Alegrantzia, alaitasun, zorion handi bat izan da. Eskolari emaitea modernotasunaren ahal tekniko bat hori zen, gauza miresgarria. Horretu behar da, biztan da, giroa irratiak libre gertatzea eskolarentzat bide bat idekitzea zela. Uste dut, hortan, adostasun handi haukan ginuen, Seprirekin eta uste dut, eskolaz nahi ginuen egin urratz handi bat, eta uste dut egin izan zela. Hemen egiten ziren, gaina, kasik lehen biziko bilkurak. Hori naiz, hemen ikusirik lehen aldikotz, Lucien Parisetik etorririk. Parisetik heldua horren sortzeko. Ba. Nik eskertzen ditut oino, egin zidaten konfientzia horrengatik, zenta irrati pirata batzuetan, emankizun batzu egin nagituen, mainan esperientzia tipia nuen, nahiz, eta hor erran behar da ere irratigintza, kasetaritzari ere lotua dela, idazteari, eta uste dut hor denek baginuen ere esperientzia bat, beraz. Eta gu ari ginen beti eskolaz. Hori zen gure lehen helburua dena eskolaz egitea. Eta nik gehitu nahi nuke hor eskual kulturari toki nagusi baten emaitea. Zenta eskolaz, telefonaz, gehistoa izanen pixka bat, bi astokeria gaiteko edo animazioa soil bat baizik egiteko, ez zuen bali hor zinez guhasi ginen, uste dut, kultur gauzak, eskual kulturari, bertsolaritza, historiari buruz, hainitz gauza agertu ziren. Bereziki, nis hori grina hori nuen, herri kultura hori buruz, kultura populer edo edukazion populer egiten zen bezala frantsesez, hainitz gauza egiten ziren hori bezala funtsian eskolaz, jakintza animaliak bat ziren, hizkuntzalaritzan, historian eta abar, eta jendeak, etzen heltzen jendetara, etzelakotz biztan da irakaskuntza ez ikasketa posiblerik. Uste dut, irratiak funts hori izan duela, nis hori nahi nuen, erreusitu dunez osoki ez da zeur, minan zerbait importante egin dugu halari. Eta kultura aipatu baituk, somitek gure kontra zirenek, hori Franz kultur bezalako altuk hori ez du jendetan sartzen. Gintzen, laten eta hamabian ikusten lehen ikerketa soziologikoa, eta atzera ginen lehen enuka hamazazpi, eta bestek hamabi ondokoek. Bada kantari bat biziki gustukoa duzuna, Xipri, eta da Imanol. Pentsatzen dut, gure emankizunaren bukatzeko, barnek kantaren sorta bat emaitea. Zinez, eskertzen zaituztet, Lucien eta Xipri, mementu goxo bat pasatu baitugu, historia berriz egiten, baina historia egin baituzue, egitan, uste dut, merezizuela horren azpimarratzea. Gaurko besterik ez, beraz, eskerrak zuai ere, berriz ere gurekin bat eginik, gauzatxo bat berriz itzuliko gira, baina urtarrilaren 8an ezen bitartean egu berriko eta urtatzeko oporak baititugu. Anartean izan nintza ongi bizi, hasta artea jo.
Maite mina sendatzen